Orbel taldeko 4 lagunekin egin dugu hitzordua Donostiako Tabakalera gunean. Txominek, Alanek, Anelisek eta Kamilek osatzen dute banda, eta besapean dakarte Egan diska berria. Musika egitasmo ezberdinetan ibilitako kideek osatzen dute Orbel. Taldea osatzerakoan argi zuten gauza bakarra, elkarrekin musika egin nahi zutela izan zen. Jakin behar da, hastapenetik 4 lagun girela, eta hori zen, hori pertsonalki pentsatzen dut, baina uste dut denek pentsatzen dugula behar gauza, baina hori da 4 lagunen arteko proiektu bat egin nahi ginuela, musika nahi ginuela dio elgarrekin, eta gero hola hasi zen Orbel taldea. Gero hasi ginen mintzatzen biztan da, jakiteko zer egin nahi ginuen, ze estilo jokatu nahi ginuen, bakotsak bere influentzia edo eragin pertsonalekiko ere bai, eta gauza batzu entzun, mintzatu, eztabaidatu eta erabaki ginuen barkatu estilo baten alde bederen jotzea, eta gero emeki ere helburua zen bakotsak bere burua deskubritzea, ezkin nuelako sekulan musikarik egin ere elgarrekin, beraz lehen etapa batean izan da jadanik ikastea musika egiten elgarrekin, eta hori prozesu interesgarria eta sakona izan da ere bai, eta gero gehienetan gertatzen den bezala, batzutan nahi duzu zerbait edo estilo batera joan, eta gero eginez, hartzen zira beste bide batzu hartzen aldituzula, edo beste ate batzu irekitzen direla, eta naturalki eraman gintuen gure musika propioak gure bidea hartzera, ustez. Bai, eta gero bakoitzaren instrumentuetatik abiatuz, ohartu ginen berehala ez zela bateri jolerik, eta gu 4 artean egon nahi genuen hasiera batean, eta beraz horrek markatu dugu ere seguraski ze estilo mota egin dugun bateriarik ez izaiteak. Taldea eratzarekin batera musika tresnak aukeratu zituzten. Horrela, taldean bateria jolerik ez izatea erabaki zuten, eta erabaki horrek taldearen norabidea marraztu zuen. Hastapenean argi ginuen gauza, zeren Anlizek pianoa jotzen du, Alan eta Txomin gitarra nahi dira, nik kantatzen dut, beraz gure jolak pixka bat definituak ziren, baina etxirik egon gabe ere bai. Baina hori hastapenean, ze gero gure bide hori harturik eta justuki gure estiloan eta gure musika propioan ongi murgildurik, beste instrumentu batzu ere deskubritu genituen, beste ate batzu ideki ere bai, eta adibidez bigarren album horretan basua sartu dugu, makinak ere bai, ordinagailuko efektu batzu eta beste teklatipi batzuk, eta beraz azken finean beste ispiritu baterat pasatu gira behar bada, nun idekiago egoiten giren agian, eta nun ez dugun ezartzen mugarik ere gure eginkizunetan eta gure joletan. Eta uste dut denek dugula ere gogoa gauza berri batzu jotzeko. Momentu batean instrumentu bakarrean mugatua sentitzen zara, eta bai soinuagatik eta bai sortu nahi dituen kantuengatik eta bai ere desafio pertsonalarengatik uste dut denek dugula beste instrumentu batzu jotzeko gogoa. Eta hor kantu berriak sortzen ari gira eta saiatzen ari gira gauza gehiago. Gero gertatzen da, jadanik material pila bat dugula estena gainean, eta gehitzea bibolin bat agian Anlizek eta ez dakitze, eta sartuko gara gauza pixkat komplikatu egi batean, baina uste dut horren gogoa dugula, gero nola egin hori ikusiko dugu. Ikusiko gero bai, nola simplifikatuko dugun dena. Taldearen lehen EP txikiaren ondoren iristen da Egan lan luzea. Lehen diskoaren aurkezpen biran hasi ziren Egan sortzeko zirriborroak.
lehen diskoaren itzulian, biran, jadanik kantu behi batzu egiten genituen, eta beraz sartu genituen zonbaitzu ere bigarren disko luze horretan. Gero nolako prozesua izan den, gu ezkira profesionalak, amaturrak gira lauak, denek badugu bizi bat, bai profesionalki izan lan bat edo hola, edo beste proiektu batzu ere inguruan. Beraz gero elgarrekin ejesidentziak egin ditugu ere. Beraz ejesidentzia da joa iten girelarik hola ez dakit asteburu pasa edo toki galdu batean. Toki galdu eta etxi batean, justuki, burua ongi sartzeko konposizioan. Eta hola hartu genituen denbora tarte batzu, justuki konposatu ahal izateko eta ze batzutan denbora falta dugu ere bai eta ez da beti eges ere denbora hartzea lan bat duzularik ondoan edo hola jadanik elgarrekin biltzeko eta... Eta zaila da ensaio batetik bestera, astean zehar ensaio bat eginez oso zaila da gauzak sortzea. Behar izan ditugu asteburu batzu, 3-4 asteburu antolatu genituen eta hor sortu zen diskoaren mamia. Egan lana iluna da bere osotasunean, disko diseinutik kantuetara. Geruzak, atmosferak eta erritmo bukleak nabarmenak dira disko osoan zehar. Ez dakit ze pentsatzen duzuen, baina niretzat ez da hain iluna, eta ez dakit zuek. Eta azkenean argitu naiz eta argitu gara uste dut ere zenbateraino jendearentzat iluna den. Beraz, edo guk entzuten ditugu gauza oso desberdinak jendeagandik edo ez dakit, gero iluna bai, pixkat. Aski egesa da ere ilun hitza pausatzea gure musikaren gainean, zeren ez du erritmika guti dugu, lasaiki kantatzen dugu, distortzioak sekatzen ditugu, edo soinu berezi batzu, edo giro baten sortzeko gehiago. Eta behar usaian, Euskal Herrian entzuten den musikarekin konparatuz, gero bakotsak entzuten ditu bere estiloak biztan da, baina agian pixka bat nola ezan zakutik edo atera gira, edo usaiako estiloetatik ateratzen gira, beste hainbat talde bezala. Hainbeste eska musika Euskal Herrian behar bada oso iluna gara ez dakit, behar bada hori da. Hori da, ere ustez ez da gure musika ez da usaian entzuten dena. Hori seur, edo publiko ertsiago batekin edo intimoago batekin agian entzuten den musika da. Baina ez da, uste dut ez dela publiko handiarentzat egina ere eta egia da ez dela besta egiteko egina ere, ez orduan. Bai, jaitan alda ilun eta tristea dela. Kamileren ahots melodikoak ordea talka egiten du iluntasunarekin. Ahotsa askotan beste musika tresna batean bilakatzen da, kantuaren alde. Bai, kantuak beti ekarriko du melodia bat, baina pertsonalki nik ere maite dut ahotsat jatatzea instrumentu bat bezala. Eta horregatik bat ditugu momentu batzu zinez bai melodia batekin edo kantu moduan janen dugu eta beste batzu ere nun ahotsaren bidez egiten diren geruzak
edo giro bat sortzen den, eta hitzik gabe, batzutan soinuak izanen dira, bakarrik, eta eni hasteko biziki gustatzen zait ere jokatzea ahotsa alde hortaik, instrumentu bat bezala, ez eta beti kantua kantatzeko. Baina egia da gero bigarren disko luze hortan kantuari eta melodiari utzi zaiola toki gehiago, lehen EP-ari konparatuz. Bai, momentu batzuetan kamien botza instrumentu bat da, eta hori ikusten da eszena gehiago, diskoa baino gehiago. Zenta diskoan bai pixkat melodiakoa da, eta bai eszenan momentu batzuetan nahazten da instrumentuekin eta beste kantu batzuk edo soinu batzuk sortzen dira. Bai. Egan diskoaren grabaketa Johannes Buff teknikariaren gidaraitzapean burutzen du taldeak. Aurretik ordea, hainbat egonaldi egin zituzten kantuak borobiltzeko. Aste bat pasa genuen, gutxo bera, Johannes Buffekin. Prozesua nola izan zen, instrumentuak banaka grabatu genituen. Bateriarik ez da, beraz, hasten zara gitarrekin edo teklatuekin. Eta bukatu ahotsekin. Eta gero produkzioa, bukaerako gauzak gehitzen diren gauzak eta hola. Eta bai, aipatu Johannesekin lan egitea laguna dugu, kriston lan ona egiten du eta Baionan bizi da, beraz gauzak pasa dira oso ongi eta oso egeski. Bai, eta berak egiten duen lanak ere interesatzen gintuen, zeren eta gure taldearekin ere hori xerkatu du, eta beti saiatzen zen gure soinuen errealitatetik ere aski hurbil egoten barkatu, eta nola ejan hori da ez zuen geruzarik gehitu nahi edo gauzak sobera trafikatu nahi edo egon nahi zen zinez gure errealitatetik hurbil. Kantuak sortzerakoan, egan diskorako, pentsatu genuen bakarrik diskoari eta grabatu genituen eta diskoari pentsatuz. Eta azken kontzertu hauetarako diskoa aurkezteko, azken finean, moldatu behar izan ditugu. Diskoan daudelako geruza pila bat, edola, eta zuzenekoan gauza batzu nabarmendu nahi dituzu eta besteak, agian besteek ez duten beste merezi. Diskoan entzun daiteke zerbait eta agian zuzenean beste zerbait. Agian beste intentsitate batzu bilatzen ditugu zuzenean, diskoan ez daudenak edo alderantziz. Disko berri honetan bada norabide aldaketa bat. Lehen diskoan hitzak ingelesez abestuak izan ziren. Oraingoan ordea, hitz guztiak euskaraz idatzi ditu taldeak. Gure proiektua sortu ginuelarik, erabaki ginuen musika estilo eraginak, influentziak direla eta inglesez entxatzea, saiatzea, eta denak ados ginen horren inguruan. Nik esperientzia berri bat gisa hartu nuen ere bai, hitzak idazteko eta inglesa ere berriz lantzeko. Baina naturalago zen euskararat itzultzea eta bereziki testuak idaztean eta helburua zen ere gure hizkuntzan, gure estiloa, egiten dugun musika estilo hortan zerbait proposatzea euskaraz. Eta hori izan zen desafio berria ere bigarren diskoarentzat, zeren egia da ez dugula batzutan, ez dugula usu entzuten ere olako musika estiloa euskaraz. Beraz, bai, ibilbide
ejanen nuke garapen naturala eta desafioa ere alde batetik estilo hortan ez baita hainitzen zuten. Hitzek bidaiatzera gonbidatzen dute. Musika da lehena sortzen dutena, eta kantuaren melodiek zehazten dute hitzen hildoa. Bai, gero egia da egiten dugun musikak eramaiten gaituela, nik hasteko hola pentsatzen dut, baina eramaiten dauela pentsamendu ilun batzuetarat edo egia da. Gero gure kantuak sortzerakoan, hastapenean ez da hitzik, melodia bat sekatzen dugu, melodia bat pausatzen dugu, eta sortzen ari giren bitartean, heldu zaizkit ideia batzu edo beraz posible da batzutan paper bat hartzea eta bizpahiru hitz idaztea, hola. Baina gero hitzak berantago heldu dira. Melodia jadanik pixka bat finkatua delarik eta ene ideia hor delarik, gero jokatuko dut hitza melodiarekin batera edo melodiaren bidez. Gero hizkuntzaren aldetik nik beti sekatzen dut soinuaren aldetik ere euskarak emaiten dizkigun soinu horiek eta desberdinkit jatatzea eta beraz hitzen hautaketan ere bada lan batzutan. Eta gero ez dakit ulergarriak direnez, baina bai, holako bide bat erakusten dizute agian hitzek, baina nola ejan, lanbro batean egonik, zeren bakotsak atseman dezake eta bere interpretazioan ikuste. Irailean ikusi zuen argia egan diskoak. Dagoeneko zuzeneko aurkezpen batzuk eskaini ditu laukoak. Tartean Europan zehar kontzertu bira. Beraz, bai izan dira biran Europa guzian. Azaroan hori zen. Lehen Atabalen, beraz eskolegian Miarritzen. Gero Frantzian egin dugu Bordale, Lyon, eta gero Italia, egun bat. Gero Alemania, Belgika, eta Ipar Frantzia ere, Ipar Frantzia Parise, Strasbourg eta Lille, Tulle. Gero orain arte ez ditugu hainbeste kontzertu eman. Bilatzen dugulako ere baldintza minimo bat uste dut. Ez da pretentzio bat edo, baina da uste dugun materialarekin eta guk gozatzeko eta publikoak gozatzeko behar direla baldintza minimo batzu. Eta horrek egiten du kontzertu asko ez ditugula ematen. Ez da erriko bestetan entzuteko musika, hori seur beraz. Eta guk, nola ejan, ez dugu baldintza hundirik, baina elgar entzun behar dugu, hori da minimoa eta ongi. Zeren hori da bateriarik gabe eta gehienetan zaila da elgar entzutea eta erritmikan eta ongi segitzea. Datozen hilabeteetan egan diskoa aurkeztea du helburu banda lapurtarrak. Hor egiten dugu pausa txiki bat, hilabete terdiz. Gero udaberrian eta udan jo nahi genuke ezker eta eskuin, asteburutan. Eta hasi gira eta segituko dugu ere bai kantu berriak sortzen. Eta ondoko diskoa ez dakigu noiz aterako den, baina ez da egez dena batera eramatea, bai kontzertuak, bai kantuak sortzea, lanak, beste proiektuak.